Kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz gaude? Nahi duzuen bizitza sortzen, super sekretuak entrenatzen, espero dut baietz. Gaurkoan galdera bat egingo dizuet. Baldakizu zeintzu dian zure talentuak, denok dauzkagu talentu horiek. Agian ikastea kostatzen zaizu, hortik ere atera daiteke talentu bat, agian behar dituzu gauzak oso sinpleki azaltzea. Hori garatu dezakezu eta gero bestei azaldu. Jarraitu nerekin eta kontuatuko zea zailtasunen atzean zer dagoen. Aurrera super txikiak eta super familia. Ezaztu trilogia derrunetan topatuko dituzula superbotere guztiak pentsamendua zure alde erabiltzeko. Eta nere web orrian superentrenamendu itzel bat zure bizitza sortzen hasteko. Ez galdu denbora. Agian lotxatia zea, ziurtasunik ez duzu, edo fisikoki oso baldarra zea, edo ikastea kostatzen zaizu. Baina horren atzean baduzu talentu eder bat, ziur aski. Kostatzen bazaizu ikastea, pertseberantean bihurtzen zea, esfortzu handiko pertsona batean, aprobetxatu behar dituzu zailtasunak. Zure zailtasunen atzean trebezi bat izkutatzen da. Eta bere horretan baduzu aukera planifikatzeko. Naiz eta sufritu dezun edo sufritzen ari zean, zure garaipena planifikatu dezakegu orain. Gure bizitza eredu honez edo abisuez egina dago. Zure ardura da zertan jartzen duzun indarra. Agian ingurunean baituzu lagunak adizkedetasun eder batekin. Edo badazkazu lagunak oso haserre eta talka egiten dutenak. Superbotere itzel bat errukia da. Demagun lagunen batek mina eman dizula iraganean. Eta amorru handia duzu, bakalte egiten dizu amorru horrek. Errukia da, zer da? Bera ere barkatzen jakitea. Gogoratu ereiten duzuna jasoko duzula. Bestalde, egoera ederrak badatozkizu bizitzara, ospatu eta disfrutatu. Ez bilatu gauza arrarorik merezi duzun bezala ospatzen jakin behar da. Zure nahien bila joan behar duzu, naiz gauzak ongi edo gaizki egon. Beldurrakin egin ezazu, zalantzekin egin ezazu, ziurtasun falta duzula, egin eta joan zuk nahi duzun horren bila. Kexak alde batera utzi eta irtenbidea bilatzen saiatu behar dezu. Gertatzen zaizkizun gauza itxusiak aprobetxatu zure helburuetara gerturatzeko. Zerbait oker egiten digutenean, zure esku dago amorruz bete, edo gorrotoz bete, edo tentel horiei esker, zu askoz indartsuago ateratzea. Oztopoak edo erronka gainditu ostean, hortxe dago saria. Zuk hor duzu aukeratzeko ardura, gorrotoa, amorrua, edo zurekiko maitasuna bultzatzea. Zure bertsiorik onenenarekin ingurukoak zipristintzen dituzu eta laguntzen dituzu. Zure trebeziekin ingurune ederra eraiki dezakezu. Zure gorputza zainduz, gauzak ikasiz, pentsamentu eta emozioek esaten digutena aztertuz, aukeratu onena eta zure bizitza ederra izango da. Eta Kriston eredua izango zea. Gertatzen zaigun kakazar guztiarekin hobekuntza bilatu. Hori superbotere itzela da. Praktikatu eta ikusiko duzu. Aurrera super txikiak eta super familia. Volumena, gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, ban, txik, txiki, ban, ban, buelta da buelta keman, ban, ban, akabu bako.